Nafarroako herriberan ikustea kaleak elebidunak arro sentitzeko zerbait da, eta zure herrian ikustea areta gehiago, ezta? Kanpoko jendeak etorriko da eta deigarria egingo zaie eta nik uste dut postuko direla, esanez. Beitu, hemen ere badaukagu gure euskara, ez dela bakarrik goiko aldekoa, ez? Lodosan betidanik egonda euskararen aldeko mugimendu bat edo ikastolarekin hasita eta baina gu ere azken urte hauetan saiatzen ari gara ere lan pizkat estra gehiago egitean, hori modelo de jartzen, baita beste seinalizazioa ere elebiduna badago, kartelak, programazioak eta baritzultzearena, eta oraindik gauza asko egiteaz gelditzen zaigu, ez? Baino lehen ikusten genuen herriak behar zuela mugimendua, euskaldun mugimendua, gure kultura mugitzea, ez? Eta uste genuen gure hizkuntza eta gure ohiturak berreskuratu edo kaleratu behar genituela. Eta ideiak hartuz, sortu zen Lodosa bizirik. Herrigora etorri zirenean haien proiektua kontatzera esan genuen. Harrikada handia, baina polita. Eta gerora urteekin ikusi dugu harrikada hori egia bihurtzen ari dela eta gainera kriston laguntza egiten ari dugu gure zonaldean eta oso eskertzekoa da. Aire fresko hori ekarri dugu eta hori lehen esan duguna hemen gaude eta ematen du lanean eta bakarri gaudela. Eta horrelako ekimenak asko laguntzen digu, eta babes hori izatea oso eskertzekoa dela. Sartagudan pasaren urtean jarri zituzten eta gu aurten. Eta animatzen ditugu ere inguruko herriak pauso hau ematera eta beraiek ere beraien kaleak euskeraz eta gaztelaniaz jartzen.